arratzalde ondan hori. Zelan daroigu berrogei aldizea konfinamentua eta historio hone guztizak. Legitxo aldia, zelan daroiguz. Espero, danok ondo osasuntzu behintzat, etxian egon arren alik eta onduen egunok pasaten egon gozariela. Eta, amendik gorantzizak dan hori, urrun bez gauz, baina, herritxik kanpo bizigari nontzako askotan pentsaten dugu, zelako ederra litzateken, naizta etxian egon bihar, balkora urten eta kresalu zain hori behintzat hartu izango genduan, konfinamenduaren kontu hau errestua eruango gendula. Baina, bakoitza bere lekuan egon bihar gara, hori holanda, bete danoke arau hori eta ia aliketarinen pasaten den historia guztiza. Eta, gorantzi handi balde lekitxarrok zaindu sare horretan voluntarismo moura lanian zabiltzen dan hori, sare sozialitatik eta segitzen dugu, zelako lana etxen zau zen. Eta, segurutik ni baino, herritxarrok, lekitxarrok bertan zau zenok, askoz gehiago eskertuko zu, jente hori guztia etxen nahi lana. Beraz, besarka handi bat eta txalo zaparrada bat, amendik, oinatiko balkoietatik zuentzako, danontzako. Eta honek esan da, gaur zertaz etorri nazni zuekana zertaz berroa itxera. Komente eustienia zeo zer prestatuko genduan, pixka bat etxian egote horretan, danope ordu asko dira, etxian egun bihargarinak, eta seguru nago, asko aprobetxaten egon gozariela, denpora hau pelikulak ikusteko eta telesailak ikusteko, ez da bat inongo dudarik, seguru batzuk DVD-ak edukiko duzu hor rekuperateko, ondik ikusi bako gauza, beste asko internet erabilitza eta plataforma, onlineko plataforma horrek baliatuta, seguru gauza interesgarri pilo bat ikusten zauzela, Eta nik, nire partetik proposamentxu batzuk, batematik idearen bat edo nahi baleuke, proposamentxu batzuk etxeran ator. Hori proposamenak pixkat ez berezizak ez neuke izango, baina, bizi daun egoera honeaz lotuta, hau da, pelikula eta series hauetan danetan, gaur egun bizi dugun egoera honetatik, atara aldo guzen, hainbat irakurketa, pelikula horretan topal izango dugu, edo pelikula horiek kontatzen da bezen gauzarik garrantzitsuenetako batzuk, oso ondo etorri aljakuz, gaur eguneko egoera hau ulertzen saiatzeko, eta batez aurrera begira, ze gizarte mota nahi dugun planteatzeko orduan, Beraz, hori izango da nire proposamena, pelikulatxo batzuk, serize bat, eta hori ia gustatzen jatzu ezen, ez paukazu ezer ikusi edo idearen bat interesgarri iruditzen jatzue, pelikula edo serize honek ikusi eta gozatu. Eta azteko, esango neuke, gaur egun bizi dugun egoera hau, ondala 10 urte, ondala 9 urte, 2011an, Steven Soderbergh zuzendarizak pixkat aurre ikusi ebala, Contagio, izeneko pelikulia da lehenengo proposamena, eta pelikula hau ikusten mozu, pixka sentsazio raru eukiko zuela esango neuke, nik esan barik pelikula hau igual ze urtekoa den edo espazinen fijako, koronavirusari buruzko pelikulia atara, ondala gitxi hasi da konta guztira, eta hien jabe honeri buruzko pelikula bat. Esan da moura, 10 urte pasaira, baina pelikula honetan kontatzen dena da, du mailan bizitzen gauzen pandemia hau, kasu hartan beste izen bateaz, baina halako pandemia bat, ze eragin daukon, Eta beraz, askotan esaten da benean gure arduradun politikoak eta hau ezin zan aurre ikusi eta atrapagaitzuz pixkat, jakin barik zerrein eta, adituak ondik eta gehiago jakingo dabe, baina zinegile batek ondala 10 urte, praktikamente pelikula baten konta eban, olako virus bat zelan zabaltzen dan eta ze kalte egin aldaben, Beraz, esanakua, ulertzeko pixka bat zelan gertatzen dan hau guztiza, virusa zelan zabaltzen dan, mundu mailan, mugak herrialdiak zelan zarratzen da bezen, ez da bezen, oneri guztizari pixka bat buelta bat emoteko, Steven Soderberghen Contagion, eta batez pelikula honetan bi gauza oso interesgarri kontatzen dira baitza, eta da, komunikabideek
zelako pisu hauken, historio honek guztiak kontatzerakoan, eta gupe hori sufritzen dugu, egunero telebista ikusi besterik ez dago, ikusteko ze informazio moten dan, zer komenidan plazaratzia eta zer komenidan eskutatzia, eta pelikula honetan komunikabideen azpiko eta atzeko lan zikin hori guztia oso ondo kontatzen da. Eta bigarrena, oraindik hainbeste aipatzen ez duguna, naiz eta aipatzen dira zen gauza batzuk, baina farmazeutikak dauken pisua, ez da? Gube zain gauz danok bakunia atarako dan edo estan, entzuten dugu ez dakiz herrialdetan edo ez dakinun bada bizela bakunakin probak etxen eta, pelikula honetan ikusiko dugu, halako pandemia baten atzian, interes dun handizena eta negoziorik handizena etxen dabena farmazeutikak dira zela, ez da? Eta beraz, amendik aurrerakua izango da hori, baina pelikula hau ikusten bauzue, buruari buelta batzuk emongotza zuez zelan, farmazeutikak eurak be, nik ez dut esango virusa sortu eta zabaldu daben, baina zelako interesak daukezen eta zelan manipulaten daben injar politiko, injar ekonomiko eta gizartia oroar, euren mesederako, ez da? Beraz, hori ze, lehenengo proposamena Steven Soderberghen Contagion. It's figuring us out faster than we're figuring it out. It's mutated. Bigarren proposamena urte batzuk atzera egin beharko dugu, baina nik uste merezia dela benetan. 1936 urtea joango gara, errez esaten da, 74 urte atzera, eta alan izanik, zine mutuaren garaira. Ordurako soinua zinean sartuta eguan, baina zine mutuaren maixurik handizenak ezeban nahi ez da, bere pelikuletan soinua sartu, eta pelikula hau izan zen askana eta lelengua, ez da, hauntxo kontagotzu dute zehaitzik. Baina lehengo pelikulia aurkeztuko dugu, Modern Times edo garai modernuak. Charles Chaplin, handizarena. Zinearen historiako klasiko garrantzitsuenetako bat, hainbat arrazoirengatik, baina esango neuke, beti 74 urte pasa dira, eta alan dabe esango neuke, langile klasiaren borrokak, inok baino hobeto isladatu esan pelikulia dela, eta gaur egun behon dinoko, pelikula honetan kontatzen dena nolabait indarrian jarraitzen dago, ez da? Zinez gaitza garai hartako pelikula hau bere momentuan ikusiko ebenak, pentsatia izalaro urte berandua oraindik kontatzen zirenak, bizitzen egongo gineanik gaur egun, ez da? Baina zer ikusi dugu, aste egun eta hilabete hauetan, langilego klasiari buruz, hori ez da, patronalen, enpresarizen eta politikuen eskuetan, negozio etxeko tresna interkambiable batzu baino eskarela, ez da? Atzanean, pandemia honetan eta alarma egoera honetan zer ikusi dugu? Gizartiaren eta normanaku osasunaren gainetik, ekonomia eta enpresa handizak esaten da bena dagoela, ez da? Eta pelikula honetan Chaplinek, bere gara izan, noski, estatu batuetako krisi ekonomiko, eta behatzeko krisi ekonomiko handizaren osteko egoera hori islaatzeban. Eta kasu honetan ikusiko dugu Charlotte, Chaplinen eskale ezaguna, bere pertsonai famatua, zelan hori ez, enpresa fabrika handi baten, montajeko fabrika baten lan egiten daben, zelan, batez iruditzen behar ikusiko duzu ez da, zinearen historiako estenarik gogoratuenetako baten, zelan pieza bat lehen ezautena, ez? Langileak zelan makinariza erraldoi horretan, pieza bat baino ez diren eta Chaplinek, piesiaren kontua gainera zelako edartu irudizetan ikusiko zuen moura. Hor hasten da pelikulia, baina gero kontatzen dago, ez fabrikako lan hori eta fabrikako esplotazio hori bakarrik ez da. Baizik eta gero, kanporatuak dira zen langileak, batez bestatu datuetan garai hartan, gero zelako bizitzak gogorra euki eben ez da. Kalian zelan jentia oso txarto pasa eban. Eta, oso interesgarria gogoeta bat pizkat egitea, gaur eguneko gure sare industrial eta enpresa sare honetan
bueno, ez dut esango baldintza bardinetan bizi garenik, baina, albiste egizetan eta entzuten duzen gauzak ikusitza, bueno, ikaria sartzen dago bateri gorputzien, ezta? Ikusitza zer ikusten den, eta zer entzuten den. Eta Chaplinen pelikula hau, bueno, horixe, ez? Oso interesgarria, izenburua berak Modern Times zain dago, behitu zenbat urte pasa dira zen, gaur egun ikuste zuenok pelikula hau animatzen sarienok, ikusiko zuela, oraindik be gaur egungo egoeria hainbeste asko betu dugu, zer esanik ez inorek ez du nahi gaizki ulertzerik, baina, bueno, gauza batzutan zelan ondinoko hobetzeko daukagun. Eta gero, kuriosia modura, pelikula oso garrantzitsua da baitza, pizkat lehen esaten hasi nazen haitzik, ezta? Ordurako ja soinua sinian sartuta eguan, baina Chaplin kontrarizua zen guztiz, berak irudizaren garrantzia azpimarratzen eban, eta ikusten eban, enemigo bat modura ikustean, ezta? Soinua siniaren munduan. Eta pelikula hau izan zen lehengua, Chaplinen filmografian, soinua sartu ebana, eta batez be, lehenengo aldiz munduko ikusleguak Charles Chaplin bera berbetan entzune bana, ezta? Bueno, berbetan baino beto abesten. Pelikularen amaiera aldera, jatetxe bateko, estena ezagunian, pelikulia ordura arte mutuan izan arren, momentu horretan, sorpresaz, bapatian, Chaplinen Charlotte pertsonai hori, abesten hasten da, eta Chaplinen beraren ahotsa. Se bella giustatore, je notre soccafore, je notre citavore, je la la toi. La spinach o la bouchon, si grete portobello, si rocchi spaghetto, je la toi. Hau, zinearen historian mugarri bada, oso hito garrantzitsua, eta imaginatu garaiko jentiarentzako zelako inpaktua izan bihar zen, ordura arte, probablemente zinearen momentu hartako izarrik handizena zen Chaplin eta pertsonairik ezagunena zen Charlotte hori, ordura arte berbarik etxen entzun egin ezebena, lehenengo aldiz zineko pantalla horretan abesten entzuti, ezta? Zuri baltzian da pelikulia, mutuan da pelikulia, klasiko bata, eta baki jente askori bilurra mototzola, ezta? Pizkate pelikula zar honek ikustiari, baina bitu, konfinamendu garai honetan, denpori haukau, eukiko oso orduak hilja eserrein barik, animatu benetan, emon intento bat, ze ikusiko zuen, pelikula hau, benetan hasieratik amaierara arte, begizak zabalik eukiko zuez, harritzekua da, eta igual deskubrituko zuen, orain arte askoko intzat deskubritu ez zuen zine bat, eta gustoko izan aldana, beraz, emon Chaplineri aukera bat. Je notre son consigne. Je laisse trop sa vite. Je la passe à Hirugarren proposamena ez da pelikula bat, telesail bada. Asko eta asko engantzaten gozari telesailetara, izan Netflix, izan HBO, hone eskuraukauz modu oso errazin telebistan. Mundu mailako telesailik potentienak eta onenak ikusteko aukeria, eta egizezen eskaintzia oso handiza da, eta kalitatez pasada bat, ez da. Zine munduan, zoritxarrez, zine aretuetan ikusten ez dugun kalitatea alderdi askotatik, telebistara pasada, eta hori, eskertzekua da, baten baitza, ez da. Telesail bat proposatuko dutzuet, askok igual ikusitxe dukiko zuena, ni kosta denporia taratia, baina behitu, ondala 3 urteko urte estrenatu zena da, 2017an, eta ontsa maitzu lehenengoko denboraldize ikustia, eta benetan, gaur egun bizidun egorea honeaz, antzekotasun asko ikuste dut, ez da? Eta hori esan honeko pizkat beldurgarreza badala. Telesaila, The Handmaid's Tale, gure telebistetan El Cuento de la Criada modura ikusiko duguna, eta zerize gogorra,
distopi bat, etorkizun hurbileko mundu bat erakusten deuskuna, benetan beldurgarria, ikari emoten da bena, baina oso interesgarria eta ikusteko, eta batez be, reflexionateko, ez da, gogo eta etxeko ze gizarte mota nahi dugun, aurrera begira bai. Egira da telesail honen puntu fuertiena, edo bere, enborra edo sustraiak, patriarkatuaren monopolio, gizartearen dagoen monopolio horren kontra etxian daula. Ikuspegi feminista oso modu zuzenian lantzen daben telesaila da. Amatasunaren gaia, aurrak eukiziaren gaia, baina hori pixkat, hori da erdigune, baina hortik aurrera gizon emakumeen arteko harremanak zelakuak dira zen, edo zelakuak izan ahalko liratezken aurrera begira gauzak aldatzen espaduz parekietasunaren bidian landuz, ezta? Baina nik batez nahi otzuet gomendatu, horregatik oso interesgarria da alde horretatik kontatzen daren guztia, baina batez Iruñan eta ondala egun batzuk ikusi denulako, ez da, zelan Espainiako militarrak kaliak hartzen ebezen, eta, zesan gotzuet, ez, askorentzako oso irudi gogorrak eta desagradabliak izan dira, ez da. Eta telesail honetan, honetatik asko erakusten dago, ez, mundu horretan, garaiko etorkizuneko estatu batu horietan, ultraerligiosua dan, alderdi politiko bat, nola baita esateko, estatu kolpe bat emon eta boteria lortzen dago, ez da? Eta beraz, ultraerligioso izate horrek, lehen esan dugun, ez? Generoen arteko kontuak eta batez horre oso modu zorrotzin eta arautegizak eta jarriko abez, baina ez hori bakarrik, estatu kolpe bat izango da, izenguaren kontra egiten dena gainera, eta beraz, indar militarra eta poliziala erabiliko da, euren gobernu hori inposatzeko, ez da? Estado de sitio bat deitzu eta militarrak kaliak hartu eta jentia guztiz kontrolatu eta presondegi, kalia eta etxia presondegi zelan bihurtzen da bezen ikustia, benetan harrigarria eta bastante gogorra da, ez da? Telesailean, telebistan bertan ikusteko. Harritxuko sarie, pixka bat, antzekotasunak, gaur egun bizi dugun egoera honeaz eta hor planteatzen danaz, nahiko antzekoa tirazelako, ez? Eta hor, adibidez, begizak deitzen dira zen pertsona batzuk edo da, pixkate gure balkoiko polizizen lana egiten da benak, ez da? Beraz, oso telesail interesgarria bestelan ikusteko, baina, bizi dugun egoera honetan pixkat gogoeta egiteko gure inguruan gertatzen dauzen gauza batzuen inguruan oso proposamen egokia iruditzen dut. Eta azkenik beste pelikulatxu bat, pixkat etxian entzerrat egotiaren kontu honen inguruan doian, ez da? Danontzako saia, zalantzarik ez daukat, ez da? Zelako saia dan etxian sartuta dotia, danok nahi dugu urten pixkat aixia hartu, pasiotxu bat emon, eta pixkat naturiaz kontakto pixkat eukitzeko. Eta, etxian bihar gara, holan da, momentuz, danon onerakoa da behintzat, danok gustoz edo behintzat aldanik eta onduen eruan da egingo dugun zeo zer izango da, ez da? Baina, etxian sarratuta gauzenian, desagradablia izan leik, ez da? Eta pelikula honetan bizi dana, bare desagradabliago. Beldurrezko pelikula gustoko zuen ontzako, proposamena beraz. Pizka sufridu nahi bozu, hor gabaz pelikula, pizka tentzino pizka dagoen pelikula bat ikusten, Funny Games, joku divertigarriak. Eta izenburua bera originalian ingeles ez datorren arren, Michael Haneke, Austria zuzendari ezagunaren eskutik datorren pelikuli, ez da? Amur, segurutik asko eta asko ikusiko zenduen, Oskarretan eta saritu izan zen pelikulia, zuzendari bardina, maixu lanak egiten da zen zuzendaria. Eta pelikula 87 da, urte batzuk pasa dira,
baina, bueno, oso ondo ondinoko indartzu mantentzen da pelikuli dela esango neuke. Historia ze kontatzen dago, famili bat, udako oporretako etxera, oporrak pasatzen duten dira, ezta? Bueno, heltzen dira, laku baten inguruan dauken etxera, instalatzen dira, eta pixkat gauzak prestatzen dauzela, auzokuak edo, beste etxe baten edo dauzen, gaztebi etorriko izak ez etxera, zeo zer gatza eskatzen edo naz goratzen zer eskatzen etortzen dira zen, ezta? Eta kontua zen ja, bi gazte horiek gatza eskatzia aparte, beste plan batzut dauk bezala, ezta? Kontua da, sartuko dira zela etxera, eta indarkeriz, famili hori etxean nolabait baituta edo eukiko da bezala, pixkat joku psikologiko makabro batzuk edo aurrera eruateko, ezta? Eta pelikulia kontatzen dabena hori da, zelan, bi gazte hauek, familia hau, etxe horretan, guztiz beldurtuta eukiko dauen pelikula guztizan ziar, ezta? Ez da askotan, beldurrezko zini aipatzen daunien asko, odola eta ez dakit, ez? Kutsilua eta alako indarkeria irudikatzen dugu. Bueno, pelikula honetan ez da orstoia idorretatik, baizik gehiago da beldur psikologiku, ez da? Zelan sufritu arazten da familia hau, eta, benetan, sofan geldirik eta tentzinoian ikusteko pelikula hoietako bat, ez da? Eta gainera, kuriosua pelikula honeri buruz, Hanekeri berari Hollywoodetik eskaintziei eutzela, pelikuliaren berzio amerikarra etxeko zelan ez, ze oso arrakastatxua izan zen pelikula bere garaian, eta Hanekek esan baiet, baina berak zuzenduko ebala pelikula hori, ezta? Eta beraz, 2007an 10 urte geruago, egin eban, estatu batuetan, bertako aktoriakin, berzio barriza, baina berzioa zezan gotzuet. Aktoreiak ezberdina dira zelako, eta hizkuntzi ezberdina galako, ze planos plano, pelikula bardina egin eban, ezta? Irudizetan ikusiko duzue ontxe, zelan, planos plano kopizeban pelikulia, eta, berzio amerikarra, ezta? Nik aukeratu behar baduzu eta bizetako bat ikustera animatzen basari behintzat, originala ikusi, ez? Bizata oso ondo, bizata auke Hanekeren pulso hori eta egiz esan hori, ez? Aktoriak ondo dauz bizetan, ganera bigarrenin Amerikarrian Naomi Watts eta Michael Pitt eta aktore ezagunak daukazu, ez? Baina, Austriakua ikusi, hori zen da originala, eta igual, ikara gehitxua moten da bela esango neuke eta. Eta, despeditzeko besterik ez dutzuet gomendatuko azkanengo pelikula hau, edo bai, ez dakit inorrango da nondinoko ikusi ez da bena, baina, batez be, lasai hartzeko, pelikula honea esan nahi otzuetena da, lasai hartzeko, pasako dala, egunak aurrera doiaz, laster, aixe pizkat hartzen eta umiak indabe, pasiotxu bat emoten eta kalera urten alizango gara, eta amaitxuko da, amaitxu edo behintzat, bizitza normalantzeko zozeretzen hasi halko gara. Eta horregatik dinotzuet, lasai hartzeko, ze bestelan, pizkat azten basari buruari huelta gehiago emoten, arrisku haukazue, Jack Torrancek modura Overlook hotelian familizaz atrapata geratu zen aretan, amaitxu eban modura amaitzeko, ez da, irudizetan ikuste dozue. Espero da egun inok, lekitxo meintzat, inok ez da bela holan amaitxuko, eta beraz, pazientzia sartu, eta nahi gozue The Shining, El Resplandor, ez da Kubrickekin klasiko handizabe ikusi, horreaz konfinamentuan beldurra pasatia zer dan, ikusteko beste aukero bat edukiko dozue. Besterik ez nire partetik, espero, interesgarri izana, ia bentsat animatzen zarien proposamen hauetakoren bat edo beste ikusten, eta, Aitor Zugadiri eskerrik asko handi bat, irudizak inok ez bezala txertatzen da bezalako, bideo edizioian eta montajietan artistia dugu, gure laguna, eta berari eskerrak irudizak ikusi izan dozu bezalako interesgarria nire txapi entzutia bakarrik baino, ezta? Beraz, horixe, zain judano mesedez, lekitxarrok zaindukuari barriro eskerrik asko herritxarrak zaintzen egite zuen lan hori haitxik, eta espero daigun berandu baino lehen, Portuan, plazan edo,
ikusi halko garila herrizan, baukau gogu eta ara bezu bateko, beraz, hori esandakoa, ia laster gauzen lekitxon. Mozu handi bat eta besarka bat, dan hori. And always remember, that's